Iepa lagunok! Badakizue, Iruñeko Aldezarrean laguntxo bat dut. Aurkeztuko dizuet, baietz ezagutu. Bidaiatzea asko gustatzen zaio eta txoko guztietan aurkituko duzue. Oso garrantzitsua da lurreko izaki bizidun guztion biziraupenerako. Ura da! Baldakizue, gizaki hone 175 ura garela. Asko zaindu behar dugu. Gizakiok askotan behar duguna baino gehiago erabili eta zautzen dugu. Ez da posible. Zaindu behar dugu gure altxor preziatua da eta, adibidez, hortzak garbitzeko momentuan txorrota itxi behar dugu, edo bainua hartu ordez dutxa hartzen badugu, asko sobe. Ziurrenik, zuek gauzatxo hauek guztiak badakizkizue, baietz. Topatuko aldugu nere laguntxo maitea?